Atxaldeon, torri motel barrura! Ongi algaude? Bai, ez ondo. Araba, zeleku poritxa, Aspaldi menonga, espejo, enitza sekule honi! Bueno, Peru hemen txelkartu gara, bi bertxolari handi. Peru Abarrategi eta Mikel Elizegi. Zer modu zaude? Ondo, ondo. Eizu, gure platoan gaurko gonbidatua Manex Agirre da. Zure irakasle izan du da, bertso irakaslea. Bai, horre urte pare baten usteote aguantau gintxuela, bertso eskola. Aizu, nolakoa zen? Manez. Irakasle bezala zorrotza altzen. Zorrotza enuke esango, hori, nahiko merito gu aguantetan ostirala txaldetan, eta zeo zer ondo ingo zauen, zen izaletu nintzen. Nola definituko zenuke, Manex? Nik esango nen oso korrektu eta eleganti dela. Hori oso polita du, korrektu eta elegante gustatuko zaio. Aizu, nola den bizitza, bere izan da zure bertxoko irakaslea, eta gaur egun zu zara bere seme alaben bertxoko irakaslea. Bai, nola da. Nola izaten dan ez, Gu gabiz horre irakasle moduen Arameixoko txikinekin, eta kasualidadea urten lehengoz apuntau die bere seme alabak. Zeona, aizu, arrobila bai aldo, Arabalde hontan? Baiezko gustako jaten ezati, egizia taldiek igual kopuruz, ez diela oso ondixo, baina, nik uste dut niko evoluzio positiboen doiela hau. Talaxe jarrai dezala, ezta? Bai, hori azkenean gure helburu eta gure lana horretarako itxen dut. Aizu, Peru, 2022ko Arabako bertsolari txapelketan, zu izan zinen txapelduna. Arabako bertsolari txapelketako txapelduna. Peru Abarrategi Sarrianaindia. Ikasleak irakasleari irabazi zion. Zukor zer sentitu zenun? Ni sentiru naben poza, irakasli irabazin nutzelako, baizik eta neuk irabazin nelako. Poza handixe, eta... Eta pentsatzen du bera ere postuko, zela? Bai, nik pentsatzen dut, hor, neurri baten eta gainera gero batera ospatu duen, Azkeneko Arabako txapelketan, Manexek esan duia txapelketak gutziko dituela. Bai. Zuretzat sorpresa izan altzen hori entzutea? Inoz, komento izen dau, urte asko daro izela txapelketan barruen eta olako kontuek, baina, azkenien hori konfirmetan danien beti peni guten da. Aizu, Peru, gustatuko litzaidake gaur bukatzea bertso batekin. Nik gure gozu gaixe piniko txut. Zu gaixe ipini? Hombre, bertsue, Mikel, zeu bentsete zati bat ero minimo bat inbiko, zu? Ni gauza bat esango dit, ni bibazuekeko kopla txapelketan 3 txandatan txapelduna izan deno. Ez totzut esango zema participante egon ziren, baina seguro lan asko Eta beste gauza bat izango dit, epaia Xabier Amuriza zan. Behuele horrek igual tongo, ero delako bat. Kuidao, ez. Egingo dio, ni atrebitzen naiz. Bueno, Peru, ni presneok. Zu, Mikel, imaginau 2026ko Arabako bertsolari txapelketako finalien zazela. Kantuen, bertsolari moduen. Mikel Elizegi. Eutxi horrere. Eta aspaldiko partez, enaz atrebiruko esaten zenbat urte, baina aspaldiko partez ingurure begitxu eta Manez Agirre ez dago seikote horretako bertsolari zen artean. Ordoko etxu gaizik. Holtza gainean ikusi eta hau ez da kontu arrunta. Seikote hontan utxune handia nabari dela apunta. Beti gainean egon da baina, gaur publikoan galduta, egia omen da, Manez Agirre, daukagu jubilatuta. Entzuten alditu txaloak, Peru. Ondo portau zen, Mikel. Ongi moldatu algitxo. Erto, nio beto, baina zube ondo. Venga, eskerrik asko.